Atxeden honen ostean, epaimaiak erabaki du zeintzuk izango diren buruz-burukora pasako diren bi bertsolariak. Hurbil daitezela beraz, orden alfabetikoan, Asier Otamendi eta Manes Agirre. Seiko motzean aritzeko zuentzako gaia, hauxe. Asier eta Manes irakasleak zarete. Gaur, ikasleekin irteera egin duzue jolasparke batera. Guztiok beldurraren tunelean sartu zarete. Asier, Manesek sartuaz bat estu heldu zaitu. Asier eta Manes irakasleak dira. Gaur, ikasleekin irteera egin dute jolasparke batera. Guztiak beldurraren tunelean sartu dira. Manesek sartuaz bat estu heldu du Asier. Asier hasita 3 bertso seiko motzean. Pasada tunel erdia, hauxe gure komeria, aizazu Manes zure beldurra, dugu gehiagia, larritu zaizu begia, hauxe da gure egia. Hori ez gendun mamu bat baizik, Rajoin aurpegia. Hori ez gendun mamu bat baizik, Rajoin aurpegia. Ez sartzean nun nahiago, baina sartu behar klaro, Rajoi ikusi eta beldurra, askozaz gehiago, baina izua akabo, tunela ondo igaro. Dios, zuk daukazun bizkarronekin oso lasainago. Dios, zuk daukazun bizkarronekin oso lasainago. Bizkarra daukat sobera, sasoi ederra gainera, baserritarra probalaria, gutxi gora bera, bildurra duzula keba, oraintxe daukat aukera, eta agian aterako izut erioren sega. Eta agian aterako izut erioren sega.
Gaude aurpegiz aurpegi, ala iruditzen zait neri, utzi itzazu sega kontuak, zenbat tontokeri, muskulo pila ageri, fibra daukazu gehiegi. Zu Otamendi ez, zu gaur zara super Otamendi. Zu Otamendi ez, zu gaur zara super Otamendi. Zuk begietan diztira, dardara eta kupida, flan bat bezala zaude beldurrak, zugandu kabida, taneri ez besotik tira, arren aparte erretira, ume guztiak parrez dauzkazu zer horri begira. Ume guztiak parrez dauzkazu zer horri begira. Bai nik ere ala dut uste, bai parre egiten dute, ez zait inporta ta aprobetxatu, gaur aukera guk be, daukazu hainbat bertute, zure babesaren truke, zure altzoan akurrukatuz lo hartu nahi nuke, zure altzoan akurrukatuz lo hartu nahi nuke.